matrikulazioari hasiera eman nahi diogu. Eta, lehendabiziko urratsa matrikulazio honetan izango da maiatzaren 1-tik 10-era plaza eskaerarekin. Ondoren, bai esatea, plaza eskatzen duzunean, hemen ikusten dutela, plaza bat esleitzen zaizun edo ez, eta ondoren onartu behar duzu ekainaren 1-tik aurrera. Eskola bezala 5. ikasturtea da, eta horren dela 5 urtea izen eta izan berri honekin hasi genuen ibilbidea, pixkanaka ere kontsolidatzen dijoa, irekitzen joan diren disiplina ezberdinetan, eta ondorioz 5 disiplinatan bidea urratzeko aukera dago, musikan eta dantzan, antzerkian, arte plastiko ikusizkoetan, eta izaren eremuan.